Getxoko udaletik irmoki uste dugu portuaren etorkizuna herriarekin eta getxotarrekin duen harremanak sendotuz eraiki behar dela. Hiri eta paisaia integrazioa hobetuz eta edozein planteamenduren ardatz nagusia herriaren ongi izatea izango dela bermatuz. Gure nahia da Getxoko herritarrek, gizarte, ekonomia eta kirol eragileekin eta portuari lotutako pertsona eta kolektibo guztiekin batera, parte hartzeko, hiria emateko eta beren ezagutza eta esperientzia emateko aukera izatea. Denek izatea aukera. Entzutea ezinbestekoa da. Proiektua, sendoa, partekatua eta etorkizunera begiratzen duena eraikitzeko. Prozesu honek hiru zati edo hiru fase edukiko ditu, lehenengo eta behin eta adjudikazioa egiten da, atara dan lizitazioa masterplan hori egiteko ataraten da momentutik, eta beraz diagnostiko bat ingo da, hasiera baten, diagnostiko eta lehenengo diseinua edo ingo da, lehenengo diseinu potentziala. Bigarren fase horretan izango da entzumenezko prozesua edo fasea, non aukera emango dako gizarteari, kirol klubari, entitateari, eta zelanez, entitate bai publikoak eta bai pribaduari, zerikusi dekenak zelanez itxosoagaz eta portuez, hauren aportazioak itxeko, behin ikusitxe zein dan hasikera baten aurkeztuko dan ideia. Eta prozesu horren ostean, eukiko dugu beste hirugarren fase bat, non bigarren fase horretan indiren aportazio guztiek batuta, eta zelanez, zentzudekeanak, esan duten modun hau ez da izango sistema asambleario bat, baizik eta oso prozesu baten oinarrituta dauen fase bat, hor ja hartuko didez, hor egiten didezen aportazioak, eta aurkeztuko da masterplan behin betikoa, esango da egon.